nola eragin euskeraren alde lege babesik gabe, ezta? Legerik ez dagoenean edo. Horri buruz mintzatuko gara jarraian, eta, bueno, neritz esan dizuedan bezala, bideoz sartu bada ere, gurekin izango dira beste bi hizlari hemen, oholtza gainean, Jone Josi Danju, bera da frantses literaturan lizentziatua, Pau Unibertsitatean, eta Euskal ikasketen masterra ere egina du, Baionako Unibertsitatean. Euskarari eskaini dio bere ibilbide pribatu eta profesionala, Euskalgintzan lehenik, Euskal Konfederazioan, UEMarekin partaidetzarekin, herriko etxeen lehen normalizazio planak bideratuz, Euskararen gizarte erakundeen kontseiluaren eta hizkuntza eskubideen behatokiaren Baionako bulegoetan ondotik, tokiko egitura publikoetarako euskara zerbitzuan eta Euskal Hirigune Elkargoko hizkuntza politika zuzendaritzan. Egun Urruñako euskara zerbitzuko zuzendaria da Jone. Eta gurekin batera ere Jose Casabon, Sarako herriko etxeko langilea da 2022tik geroztik, 3 ardura hauek ditu. Euskara teknikaria, kultur animatzailea, antolatzailea edo, eta elkartekin harremana laguntzaile lana ere badu edo jarrera, bai. Bere ibilbidea zehazkan egin ondoren, ibili da bestelako mugimenduetan, dantza taldean, gaztetxetan, EHZ eta Euskal Herri Zuzenean festivalan, kultur saletasunak nolabait zipriztu du Josek, eta 20 urtez dantzan ibili da munduan zehar. Gaur kasi-kasi, sasai dezkete, Bai, nahi bauzu dantzan, Jose. Esan dugu, fiskat gaur estatiko egongo gara hemen eserita, baina hartu lekoa, txalo bero bat beraientzat mesedez. Igual, Jone, zurekin hasiko gara. Neritzek ja abia puntu batzuk eman dizkigu, gutxi gora bera, igual ikusi ezakegu ipar Euskal Herrian zenolako egoera dagoen, baina mai inguru honen tituluari helduta, konta iguzuzuk zenolako testu inguruan bizi zareten. Bai, beraz, milesker gomidaren zate. Behar bada, hasiera batean eta niritzikin lotura egiteko eta aipatzen baitzuen ziurgabetasun juridiko hori testu ingurua emango nuke behitz, eta ojoitarazi zein den guk bizi dugun lege kuadro pixkat surrealista edo janezake. Askotan eganda hemen ere, frantses konstituzioaren bigarren artikuluak, beraz, 82an onartua berez inglesarien edo inglesari aurre egiteko, arek behartzen duela, derrigortzen duela frantsesaren erabilera. Gaiten baitu frantsesa dela errepublikaren hizkuntza bakarra. Horren ondorioz, Tubon legea sortu zen 1984an, artikulu honi, pixkat mamia emateko, eta nun, egitura publikoetan ere, frantsesaren erabilera derrigortzen den. Bestalde ere, atzo luz eta zabala aipatu dira hizkuntza eskubideak, ereritzek berak aipatu ditu. Jakin behar da frantses estatuak eskubide kolektiboak ez dituela aitortzen. Denak ira berdinak. Legearen augean, eta beti eta garaian hizkuntza eskubidean lan egiten duelarik ere, aipatzen genuen, horren izenean, berdintasunaren izenean, hizkuntza komunitateak oroak diskriminatuak direla, ez baititugu behar eskubideak gure hizkuntzen erabiltzeko egitura publikoekin adibidez, baina horrez gain, atzo aipatu den bezala Europako hizkuntza gutxietuen gutuna, Frantziak ez du behetsi, eta urgunago ere joateko, hainbat Europako itunetan hizkuntza eskubideak aipatzen diren aldi oro, klausulak eman dituela. Izan Eugen Eskubideen Konbentzioa, izan atzo aipatu den eskubide zibil eta politikoen nazioarteko ituna. Beraz, oroak ofizialtasunik ez, eta hizkuntzen sustatzeko edo babesteko gogorik ere ez, baina, paraleloki, 2008an konstituzio aldaketan sartzen da 75 bat artikulua, zeinak dio eskualeko hizkuntzak Frantziaren ondare direla.
Baina 2015ean bozkatzen da NOTR legea, eta unek argiki jaiten du eskualdeko hizkuntzen sustapena, beraz, lehenalikot lege batean agertzen dena, eskumen partekatua dela, departamendua, eskualdea, elkargo eta errikoetxen artean, baina ez da gero aplikatzeko lege zehatzik. Hala ere, lehen aipamena da, eta 2021ean, Eneritzek aipatu duen molak legea ere, baina nun azkenean errikoetxen edo instituzio publikoen bete behar edo eskubideen inguruan ez den olako zehaztasunik ez bada kajikako izenak, toponemia eta seinaletika euskaraz ere egin daitekela, hizkuntza gutxituetan ere egin daitekela. Beraz, gure parioa zer izan da, azken 20 urteetan, hizkuntza politika publiko bat plantan ezagri denetik, izan da esatea, frantsesa da hizkuntza ofiziala, baina frantsesaren ondoan ez du deusek debekatzen beste hizkuntza baten erabilera, naiz eta juridikoki simbolikoa izan, ez? Horrek egan nahi baitu, azkenean hizkuntza politika soilik hautetxien borondatearen gainean gelitzen dela. Eta guk hortaz baliatzen gira, gure planak bideratzeko. Behar bada ere hojoitarazi bi egitura publiko ditugula, Euskalen Erakunde Publikoa, Euskal Elkargoa, biek haien hizkuntza politika proiektua bozkatua dutela, beraz horrek ala ere kuadro bat ematen digu, eta azkenean batez ere elkargoari dagokionez, gure errikoetxeak elkargoko kide dira. Elkargoak 2018an bi erabaki azkar hartzen ditu, beraz bere hizkuntza politika proiektua, bere eskumenetan, beraz, euskara bermatzeko egin ala eginen dituela, baina bestalde ere, eta hortan errikoetxeak, haien kide gire, barkatu mikroa galtzen dut, eta bestalde sentiberatzea eta informatzea, baina bestea da ere, ofizialki onartzen dituela euskara eta oksitanera, eta baitu ere oksitanera, Ipar Euskal Herrian, hizkuntza gisa, lujaldeko hizkuntza gisa. Ez da ofizialtasun aldarrikapen bat, zirikitu bat atseman da, eta mainan ala ere, keinu azkar bat da otetxe begira. Eta gu pixkat, testu inguru hortan ari gira, eta gure planak besteko edo maipatuko du ze estrategia ematen duen planta, baina horren egiteko erabaki egituratzaile horiek ditugu pixkat teilatu bezala edo babesgune bezala. Aipatu dituzu, estrategiak, ez da? Ze, klaro, legeak ez badu laguntzen, nola heldu zirrikitu horietatik edo ze estrategia baliatzen dituzue? Nik aipatuko dut, Sara eta Ojoinako egora jas desberdinak dira. Ni 2022an iritsi nintzen Ojoinako errikoetxera, garaiko agintalian zen borondate azkar bat, hizkuntza politika bat plantean ezartzeko. Eta guk hartu duguna da batez ere arautzearen bide hori, ez. Abiatu ginen, gehienetan zuek bezala, diagnostiko batetik, diagnostikoa zerbitzuetan eta egiarekin, baina azkenean diagnostikoaren indaja ez da izan emaitza, ez da izan ekintza plana bera, baizik eta egitarrekin, langileekin, hautetxeekin, eta tailexak eraman egin ditugu, denbora hartu dugu, erakuntzan egiteko eta bide hori, ez. Lankideek, hautetxeek ere barneratu dezaten zer den hizkuntza politika, zergatik sortu zerbitzu bat ez dena bat ere derrigorrezkoa, eta haiek ere aktore bilakatzeko. Hori izan da lehen urratsa, gisa bera egin genuen euskarrietan elebitasuna edo hizkuntzen antolaketa bermatzeko sarta sortzeko. Hor ere, tailexak, plazara kolektiboa jazetorri zen onera esan ere, beste proiektu batzuen aurkeztera, plazara kolektiboarek lagundu gintuen, eta zinez izan da, tarte hori hartu duguna elkar ezagutzarako eta pedagogia lana hori egiteko. Hortik euskara plana eginda eta
Euskara plano hori eman zaion epea 2028 izan da, zergatik. Aurten izan direlako hauteskundeak. Eta nahi genuen Euskara planak gainditzea, agintaldi aldaketa eta ala gertatu da joanean, gainditu zezan tarte hori. Eta, beraz, Euskara plana bozketara eraman da, hau bat ez bozkatu da. Baina naintzinekin egin lan guzi hori esker. Ondotik, zergatik bozketara eraman, zergatik deliberoak hartzen ditugu, deliberoak gero subprefeturara egortzen direlako, subprefetura da estatuaren ordezkaria lujalde mailan, beraz, hala ere, erabaki, ez da lege bat, baina babes juridiko bat ematen dio erabakiari eta planari. Hausko jada guzi hori, baina hala ere dokumentu egituratzaileak izan dira. Eta ondotik, notak, zuek bezala, baina gurean gutxitan gertatzen da, OZAPEZak agindu argi bat ematea bere zerbitzu buruei aplikatzeko. Niretzako hori babeskune bat da, zerbitzu batek dokumentu bat frantses hutsan ateratzen badu, eta begira, hau bozkatua da, hau OZAPEZaren agindua hor duzu, bete behar duzu. Ez dut behar behiz ere joan esplikatzera zergatik den garrantzitsua. Ez, hor erabaki bat bada atzean, borondate politikoa da, hautetxeek erabaki dute eta intzina. Nik uste dut, bukatuko, zenik hain hitz egiten dut, eta Jose itzen behar dioke. Beste bizpairu eremu dira ere, diskurtsoen lanketa, bai, biztanena hautetxeek berek eta langilek berek hizkuntza baliatzen duten egunerokotasunean edo ekitaldi ofizialetan horrek babes ematen jo ere egindako lanari. Zilegitzen du zerbitzuak egiten duen lana, baina ere eramaten diren euskararen inguruko diskurtsoak. Eta hortan ere lanketa bat bada, gaur egun atzo ere aipatzen zen, kanpotik eratorritako jendeak zer egin dezakeen, nahiz eta guk ez dugun inkesta soziolinguistiko berezirik, edo zenbaki argirik bakotsak gure egian, ez dakigu, zenbat iztun diren euskaldunak, baina ongietorriaren eta zubiere ikitzearen diskurtso hori, baikortasunetik joz eta hori, nik uste dut garrantzitsua dela, baina ere hautetxean hitzetan eramatea, ez bakarrik teknikaria joaten delarik elkarte baten gana, egitar baten gana, eta gero zematen, eta gero baliabideak biztanera, itzin kontu propioa, zerbitzu propioa, kokapena organik jaman, urruinan euskara hizkuntza politika zerbitzua zuzenean, zerbitzu buruari lotua zaio, zuzendari orokorari, herrikoetxeko zuzendari orokorari. Horrek zilegitzen du ere gure lana, hautetxi bat edo asuanta bat ukaiteak zilegitzen du ere, eta ez kulturan itoa izatea edo surgatua izaitearena. Batzordeak, eta bukatzeko, batuko eta gero lotura egiten dugu, da saretzelan handia egiten dugula. Guzi hori, erran bezala, osko jada ez, agintaldia aldatzen da, eta genera pikutara egorri daiteke. Odan guretzako, bai zerbitzuen arteko elkarlana, proiektu desberdinak sortzea, egialde mailan, proiektuak eramatea elgarrekin, adibidez, jaz, eraman genuen ziburu, Doni Bane eta Endaiako Herrikoetxearekin, burasuei zuzendutako amabostaldi bat, sentiberatzea amabostaldi bat elkarlanean, diskurtsoa idatzi genien ere OZAPEZei, kolore ezberdinetako OZAPEZak, beraz, irudi mailan ematen zion ere, hori euskara denena da, denek dugu babesteko, zubiak ere behar dira, eta horrek ere babes ematen digu. Saretzea, baina nire elkartekin, dugu Gau Beltzaren adibidea, adibidez hori elkartek eramaten dute, baina zinez partaidetzan eramaten dugun proiektu bada. Bospasei elkarte eta herrikoetxeko euskara kultura soziala, zerbitzu soziala, CCASA eta Aixeldi guneak parte hartzen dute. Beraz, hori ere beste bide bada, eta bukatzeko instituzioekin egiten den elkarlan hori, adibidez, hori ez dut aipatu, baina elkargoaren garrantzia horretan da ere guretzat,
gure zerbitzuak sortzen dira gehienetan elkargoaren laguntzarekin. Beraz, hitzarmen bat bada, hitzarmen horrek bete beharrak ematen ditu, jarraipenerako ere gidaritza batzordean beharra sortzen du. Eta orduan, gehigarri bat da guretzako, agintaldi aldaketa bat balit, adibidez gure kasua dena, hitzarmen horrek gakotzen gaitu, estutzen gaitu ez. Eskerrik asko jene, ura ere daukagu. Bai, bikain, eskerrik asko, kokatu gaituzu, marko juridiko, politiko, sozial horretan ere, bai, igual, akaso sozial eremu hori gehiago dator zure eskutik, Jose, aipatzen zenuen, Jone, Urruña eta Sarako, arteko ezberdintasuna, ez? Eta saretzetik hartuko dut hau galdera zuretzat. Saretzea aipatu duzu garrantzitsua dela, nola egiten duzuen lan zuek herriko etxetan Saran? Saran, bai, egia da, azken urtetan, elkarlana, auzolana, saretzea hainitz aipatzen dugula, hori da orai, edo bideren gaur egun dugun lehentasun bat. Aintzineko urtetan eraman dugu, Jonek aipatu dituen guziak, euskararen ikusgarritasunari buruz, seinaletika elebiduna, elbideratzea euskaraz, web-orria eta hori guzia euskaraz emanak izan dira. Euskara teknikariaren postuaren sogera, 2008an, perfil berezi batekin. Hor, hautetxeak argi zuten jadanik terrenoko teknikari bat nahi zutela, orduan denbora erdiz euskara teknikari bezala, segipen lan guzi horren eramateko, baina beste erdi bat kultura eta elkarteekin gehiago, animazioekin, erritarrekin eta auzolan horietan ibiltzeko, Saran eta ondoko herriekin. Eta gero transmisioa ere asko landu da, aixialdi zentroetan, haurtzaindigietan, herri elkargoak ere badu hor dispositibo eta labelizazio bat laguntzekin, hobekuntza kontratu bat, honekin langile eta jenteak formatzen ditugu, eta orduan Saran santza dugu, hor lezetako zuzendaria aekan dugu, eta orduan laister, zerbitzu buru guziak eskuadunak izanen dira. Ordan nik eguneroko lanean, lan eginen dutararik haurtzaroko gaietan, zerbitzu teknikoa edo laborantza gaietan, euskaraz ibiltzen algira lankide guzien artean, hautetxeak ere gehienak euskadunak izanki. Hori dela eta, Saran aur gehienak ere eredu elebidunan edo mugiltze sisteman dira, 180 hori iparaldean azpimarragarria da, aeka badugu eta mintza pratika elkarte bat ere, mintza lagun. Naiz eta lan guzi hori eraman, naiz eta kasi guziak euskaraz diakin edo ikasi, Sarako plazan frantsesa hainitz entzuten da, eta orduan erabilerari lotu gira, eta hortarako saretze eta mutualizazio eta lan handi bat eramaten dugu horretan bai. Zure kasuan, lanpostu horretan ere hartu eman zuzena daukazu gizartearekin, aurrekin, eta zein da zure iritziz egoera edo erronka, edo landu beharko litzateken urrengo pausuren bat, ze bidean ari zarete, zein du da? Hor, egia da, ikastetxeekin, elkarteekin, erritarrak, hautetxeak, fiskat erdi hortan gira, eta orduan behar ditugu sentitu zein diren beharrak, zein diren tresnak edo ditugun baliabide eragileak, eta horrekin Jonek aipatu duen plan bat eraiki, hausnartu, eta gero gauzatu. Saran behingotz euskara normalizatua da, onartua da, baina niretzat ez da eski bizi. Orduan izango da, nola sortu itzordu hainitz, ahenaz gune edo une hainitz, egunerokoan gehiago erabilia izaiteko. Eta, bai? Esan behar nuen, ze, karo, erabilpen hori edo pixkat sustatzeko gehiago, nik pentsatzen dut, eta zuek esango diazue, herritarren presioak eta elkarteenak ere beharrezkoa direla, ez? Ez dakitzen nolako eskaera edo dagoen. Nik jango nuke, zainketa lana, hauren nahi nintzen aipatu, baina egia da, eta nik ere hainbat proiektutan hartu emana dut elkarteekin, eskolekin, eta hori bai zehazten dudala. Ez dugu ikusten al, gure zerbitzuetatik, konfigurazioa ez da berdina, guk ditugu 123 langile,
askean dira, eta nik ez dut kontrolatzen zerbitzu guzietatik egiten dena, baina bai, badudara talde sutsu bat aldi oro kesa egiteko eta oartarazteko, ez hau atera da frantsesez, mail hori ez du nahi gehiago ikastola dut buruan, ez dut nahi jaso frantsesez eta egintzazu euskaraz, eta guretzako babesa handia da hori. Eta justifikatzen du ere gure beharra, ez? Gu beti ari gira, nire ustez, berba saran ez, baina Urruña batean, edo Doni Bandeloitzune batean, edo Baiona, edo Miarritze batean, beti behar dugu justifikatu gure beharra, zergatik hor giren, zergatik euskal zerbitzu bat behar den. Adibidez, hor maitut demora abian dela. Saran, ni hasi nintzelarik, autetxek zuten proiektu bat gauzatu behar nuen. Eta hau izan da, ondare hastea. Sarako 3 eskoletako aurrak bildu eta Sararen ondarea deskubriarazi. Eta lanbideak, orduan. Egin dugu 3 ikastetxetako zuzendariekin olako programa bat. Ama hezkuntzakoak hor ibili dira animale parke batean, ondoko urtean egonen dira eta lezeak bisitatzen, gero eskual pastiza egiten, pilotak egiten, badugulako eskutik pilota kooperatiba, laborarien gana joanen dira, iztarien gana, eta hola, Sarako lagun askora, eta orduan, oartuko dira, euskara ez dela bakik ikastetxean emaiten, baizik eta lanbideetan, mendian, plazan, aixialdian, 3 eskolak nahasita, hor ere, idikiduraren zat, eta gero hori, usaila batzuen alatzeko. Ondoko urtean, ukan ginen, oi hartzundik, proposamen bat, nerabeentzat, 14-15 urtekoentzat, Mugaldeko udaliko baten antolatzeko. Eta ordan, Sara gomitatua izan zen, baina Urruña ere bai, eta hemen patri dugu publikoan, bortziak bai, eta ordan, helburu berdinekin, eremu edo eskualde horretako gazteak bildu, ondarearen deskubriarazteko, baituzte bisitak, putzu beltz, meategiak, lezeak, kirola, pilota, surfa eginen dute, eta bertako eragileekin ere hitzaldiak, topaketak, japtailer bat Urruñan Odei Barrosorekin, Saran Ametsa Zaiuzekin, Minan liburuaren inguruan, berdin, hor eskualkiak lantzeko eta oartzeko bizi dela arlo ezberdinetan, eta ideia eman digu ere, ondoko urtean, baginuen laizterkaldi bat, kontrabandisten laizterketa, eta bilakaraztea laizterkaldi hori egun bat, kontrabandisten eguna, gomitatzen ditugu 2 herri, aurten Etxalar eta Espeleta, eta 3 artean antolatu behar dugu egun oso bat. Merkatu bat, nuen egonen diren lujaldetako laborariak, eskulangintzako eta langileak, ekoizleak, kirolariak, eta orduan, aurten urbiluko dira Etxalarko ziganteak, Saran badira ziganteak, elkar ezagutuko dute, eta behar ba, aheman hori edo zubi hori erabiliko dute ondoko urteetan gu gabe. Beraz dira, sustatzea eta pistea, hola, gogo batzu eta topaketa batzu egunerokoan. Bai, aurrez aurre, jakinda ezagututa bai ingurua, ez? Aipatu dituzu, ogibideak, tradizioak, bueno. Hori da, batuzan ongi elkar ezagutzeute, batuzan ezainbeste eta asko, eta gu bilgira, gu zugarramordi oso bildugu, Urruña ere bai, eta orduan hori, piskat idekidura hori. Batzutan gure Euskal Herria hain txiki eta hain handi batzutan, ez? Edo hain urrun bata bestearen gandik. Kustet ere, bada osatzeko, baina baliatu behar ditugula aurkezten zaizkigun, edo iristen dien oportunitate guziak. Azkenean, zok zure plangintza egin duzu, baina aukera bat ateratzen da, txurtxurrena bezana, Mugaldeko udalekoa bezana. Azkenean, proposamen bat ditu da, genuen aurre ikusi, baina bat egiten du gure hizkuntza politikarekin. Eta joan behar da, hori eta esperimentatu ere bat proiektu, batzuk utsegingo dute, besterak aurrera aterako dira, baina ez dugula bealdurrek ukan behar ere. Bueno, lankideak dauzkagu hemen, plazara eztabaida egiteko prest, beraz, zuek aukera daukazu oraindikan pixkat gehiago mintzatzeko. Jone, lehen aipatu duzu, hasi zaenean, egoera dela pixka surrealista, eta, pixkat aritik ekarrita, Nafarroan lehen esan dute zela eskizofrenikoa. Bueno, ea hau altxatzen dugun, Bale? Asi, benga, zuekin Igor eta Karmele, eta aurrera, eta zuek orain parte hartzera ere bai. Benga, mila esker!
karga handia jarri dugu, jasone gainean, baina dinamikarekin edo hasi aurretik galdera bat egingo dizuet, justizia linguistikoa eta azterketak euskaraz leloa, bai, oximoron bat irudite, bai, ez dirudi oso ondo ezkontzen direnik. Atzo albisteak jaso ditugu, ez, Baxoaren inguruan, badirudi hezkuntza ministroak borondatea agertu duela zerbait konpontzeko. Azalduko diguzue mugaz bestaldeko biztanle ia zer aldarrikatzen ari diren sehaskako ikasleak, uste dut ez dugula guztiz ondo ulertzen gaia. Bai, ondan, jan behar da, Ipar Euskal Herrian, estatuko ikasle guziak ere, batxileratua pasatzen dutela azken urtean, eta batxileratuaren aurreko urtean, berez frantsesa eta matematika pasatzen zituztela froga gisa. Duela bi urte nik uste, erreforma bat egin zen erakaskuntza alojean, eta matematikako froga hori kendu zen. Jakin behar da, lortu zela, gai hori, Baxoaren gaia aspaldian main gainean da, lortu zela matematikako froga pasatzea euskaraz, baina erreformarekin kendu zen. Beraz, froga hori zen gehiago pasatzen. Aurten, berriz gehitu dute, berriz beraz ezagri dute froga hori, baina alde honetan frantses hutsean. Orduan, ikasleak mobilizatzen hasiak dira, eta iragarri dute froga hori ez zutela pasako euskaraz, frantsesez. Arriskua hartuz, zuzenketarik ez ukaitea. Zuzenketarik ez ukaiteak, ejan nahi baitu, batez ere zientzietan txegitu nahi duena gero, batxeratu eta gero, ez dituela notak ukanen, eta kontuan hartzen da, dugulako Parcoursup prozesu bat. Nun, ikasleek batxeratuan egiten dituzten, haien txedeak aurkezten dituzte, eta hartuak dira unibertsitate batean, noten arabera. Hala ere, janezake mobilizazioa azkaja dela, gaur egun sehaskak pasarazi zuen mozio bat errikoetxetan, hortako ere pixkal lotura egiteko errikoetxean ahalmenetan, ez? Guk ez dugu eskumen hori, hortan ezin dugu eragin, baina besa ematen aldugula, ez? Dutela errikoetxeak. Eta gaur egun 600 bat autetxik Ipar Euskal Herrian izenpetu duten mozioa da, 80 bat auzapez eta 40 bat errikoetxek. Beraz, bide honean da, atzo egia da, Jeffre, hezkuntza ministroak iragarri duela gure Ipar Euskal Herriko BODUFU diputatua dena, Frantses Asanbladan ibiltzen dena, eta Pol Molak dena Bretañakoa, haiek baitute batzorde bat hizkuntza eta kulturaren inguruan, iragarri duela lege edo arautuko zuela hizkuntzen irakaskuntza eta estatus berri bat, baina ez dakigu besterik, beraz heldu-den astean iragarriko omen du, zain egon beharko dugu. Aipatzen dut buraso baina ere, biziki jubiletik segitzen duan gaia dela. Beraz, nik momentuz eganezake ikus eta sinets, ikusiko dugu ze iragartzen den, baina badirudi bide honetik duala. Hala ere, gaur egun, 100 bat kopia itzuliko dira, matematikako kopia itzuliko dira, beraz, ikasleek erabakia harturik, buraso eta erakasleen babesarekin euskaraz. Jarraituko dugu pixka bat, talde argazkiak ateratzen. 55 urtetik gorako zenbat lagun gaude hemen, zenbat persona? Zutitzeri bai? Zutituko gineake, posible dugu. Eta eiak ez dira txatzen? Bale. Ahotsa zuei eman nahi dizuet. Ahotsa zuei eman nahiko nizuek, hau da, entzun ditugu beraien hausnarketak, bai? Eta pixka ze bizipen izan ditugu, ze karpen egin ditzazkegu, ze pentsamendu sortu zaigu, nork hartu nahiko luke hitza? Nork behar du mikroa. Barkatu, bai. Area, gerturatuko mesedez, mikrofonoa.
Seri beste gela zait. Kaixo, Mertze Mujika, Lemoako Euskara Zerbitzuko txapelarekin etorri naizona. Bueno, batek mikrofoa hartu behar duela, eta hori, azkenengo entzundakoaretik, ez, dinozue, zer, pentsa, eta hori, pentsatu dudana da, bueno, bata iparraldeko kideak entzunda, hizkuntza politika lana egin daitekela, naiz eta zuzenbidea kontra izan da, ez? Eta gauza politak eta gainera ez ditugunak ezagutzen, eta nik uste dut iparraldera gehiago begiratu beharko genukela hegoaldetik. Eta ez bakarrik iparraldeko gure anai aizpaketa, eta oso gauza politak eta eraginkorrak egiten ari dira herri gogotik abiatuta. Eta horren adibide garbiena, eta izan da hori azterketak euskaraz, ez? Eta hori hemen hegoaldean ikasle, adin horretako ikaslei eta izarretan ibiltzen azeurekin, eta mai gainean jartzen dozu, eta ez dute sinisten. Karo, beraiek ez dute bizi hori, osea, aukera daukate euskaraz egiteko, ez dute inondik inora zalantzan jartzen ere, eta iparraldeko gazteek egin dutena da, ahaldundu egin dira, eta, guk hemen eskubide batzu ditugu, eta guk borrokatu behar dugu horren alde, laguntzarekin eta hori, eta hori da, uste dut, hori ondo azaldu, ondo ezagutarazi, eta gainera frutuak emango dauela, ez? Atzo iluntzian entzun genu, ni bintzet entzun nuenean albiste hori esan nuen. Ostra, igual datorren hastian albiste hon badaukago, baina hori torri da ahalduntze batetik. Eta kontra egonda zuzenbidea, eta hori da noi, baina horrek ere erakusten da, posible dela orduen adin bat daukagunok esaten dugu. Bueno, jarraitu beharko dugu, txiri-txiri, naiz eta kontra ero izan, gure esku ere gauza asko dauzela, osea, ahaldundu beharko dugu, eta bagara nor, eta hori da, burura etorriatan hausnarketa. Oso, ondo, eskerrik asko. Galderaren bat egin nahiko zenieke, Mertxe? Beraiei? Ni galdera baino, animo. Eta hori, seguramente beraiek izango dute guri ere galdetzeko, eta batzutan, esan, bat begiratu gehiago, ez guri, zer egiten ari garen iparraldean, ze guk ere, EAetik gainera batzutan, badaukagu, ez, holako, eske guk egiten dugu dana ondo, eta dana da zera, eta ez da horrela, periferietara begiratu egin behar dugu. Eskerrik asko. Beste talde argazki bat aterako dugu orain, eta izango da, aurreneko galdera, Iruñako San Ferminetara, nortzu dokazue tentazioa juteko? Altxa mesedez, San Ferminetara, Iruñara juteko tentazioen bat daukazutenok? Inorrez? Altxa, beldurri gabe. Ilaz, azken 3 urtetan nor egon da? San Ferminetan, Iruñan. Inorrez? Bale. Ongi, jarri zutik, mesedez, zutik. Bale, bat badugu. Bale. Tolosako inauterietan, norri izan da, azken 3 urtetan? Tolosako inauterietan, zutik, mesedez? Bale. Zutik, bale, 3 lagun baditugu, eta Baionako festetan? Badirudi ez dela festazale handirik. Ez da, festazalean. Bale. Zutitu zareten no, zutik, mantendu, mesedez, bai? Eta galdetu behar nizuena da, zuen ingurunean, gaur askotan aipatu dugu justizia, bai? Eta aipatu ditugu injustiziak, men eta berriro, bai? Hizkuntzari dagokionez, bai? Zenbaterainoko bizipena ditugu, egunerokotasunean, eskubide urreketak bizitzen ari garela, Euskaldunok. Zuen ingurunean, ze pertzepzio duzute? Bai, mikrofono mesedez, bai? Nik esango nuke nire ingurunean behintzat jasaten diteunak, baina kontzientzia gutxigo daukaula. Nondik hitz egiten nahi gara? Ze ingurunetatik? Ibarrakoa naiz ni.
Eta nire ingurunen ikuste Euskarak presentzia handia dauka, baina ez gehala kontuatzen egunerokoan biziteun oztopoak eta mugak. Ondo, eskerrik asko. Mikrofonoa pasatuko dugu, Aruntza, mesedez? Hartu, lotxi gabe. Zure kasuan, ze bizipen? Eta nundikan, ze ingurunetikan? Bada pixka bat egunerokotasunean bizi den gauza bat, baina aski barneratua dena. Hain batean ohituak gira horretara, eta pentsazot, Ipar Euskal Herriko euskaldun batzuek, bederen ez dutela beti horren kontzientzia. Gero horretaz kontziente izaitea da ere beste hori parekatu daitekela beste diskriminazio mota batzuekin izan generoa, larru kolorea edo erligioagatik izan daitezken traba edo oztopo desberdinak eta azkenean parekatu daitezken gaiak dira hainbatean. Ondo, eskerrik asko. Hausnarketaren bat, baduzute, beraiekin partekatzeko, barkatu izena, hausnarketaren bai, beraiekin partekatzeko, hausnarketaren bat edo... Nik uste dut, arrazoin duzula, erabat normalizatua direla urraketak Ipar Euskal Herrian beste goiretan bezala, baina gainera guk ez dugu ez hizkuntza babesik, ez estatusik, eta hizkuntza eskubideen kontzeptuaren ezagupenik azkenean. Oroak, jendarte gehiengoa, beraz guztiz banalizatua da, normalizatua da, barneratua da, eta gure autopercepzioa erabat oinahitua. Oso ondo. Mikrofonoa pasatuko dugu, mesez, besteon pertzepzioak edo? Bai. Percepzioa edo gogoeta bat ere, lehen erran izan denarekin, Nafarroarekin batez ere, aipatzen zelarik auzietara jotzen zutera herritar batzuek edo behar zelarik justifikatu, nahi zelarik zerbait euskaraz eta bar. Hori nik ez dut hainbeste, percepzio gisa, iparaldean txenditzen jendea, irakaskuntzan bai, ikusi dugu, eta jendea aldartzen da, baina zerbitzu publikoetan euskaldun batek jasaiten duen urraketa, hori guk ez dugu ikusten olako jendea kesatzen edo oldartzen sobera. Kontrakoak entzuten dira, bai, erdaldunak erraten, hori, bai, mainan, euskaldunak erraten, niri ukatu didate hori, eskubide kontzeptua, niritzek errandu bezala, ez da existitzen legeetan, iparaldean Frantzian, mainan buruetan ere ez. Iduritzen zait, nioz ez da ikiko, eta erranen, nik banuke eskubide hori, nahiz eta ez zuzen bidean idatzia izan, baina ez dakit, beste duintasun edo pertsona eskaldun baina naiz, eta merezitut errespetu hori ez da oino sartua. Nafarroan ere ikusten baitziren hiru uzona eta batzuk badituzte eskubideak besteak gutiago eta batzuk zero, gu zero. Eta ez dugu ere hauzuek eskat gehiago badutera, ez da hori, gugu eta batzen. Eskerrik asko ongi etorria. Eta han atzekaldenean altxazarete ez, okerrez duenago? Inauteritan nagian? Ibilia ez? Zure ingur... Inauterietan eta San Ferminetan bai. Bietan, hori da, oso ongi. Nik, zer gehiago ez gehitzeko erabat banator beraiekin, Ibarrakoak esan duenarekin ere bai, etengabe ditugu hizkuntz urraketak, baina ez daukagu kontzientzia hori salatzeko ere normalizatuta dauzkagu. Eta gero, azken urteetan pauso handiak eman diren bezala berdintasunaren eta genero diskriminazioaren salaketak egitea, hizkuntzarekin ez dugu lotura hori egiten, ez? Pauso handiak eman dira horretan, baina hizkuntzaren urraketak ez ditugu salatzera ez dugu jotzen adibidez. Eskerrik asko, hausnarketa horiengatik. Azkeneko talde argazkia, momentu honetan ateako duguna, eta izango da, Zetaken kontzertura, nortzu zoazte? Zutitu mesedez? Bueno, mordoska bat, vale. Mantendu zutik, ETS-eren kontzertura nortzu zoazte? ETS. Bada, norbait altxatu dira orain? Igo besoa, mesedez, ETS-era doaztenak, ezberdintzeko? Inorrez. Bazoaz, ETS-era? Vale. Eta Euskal Herria zuzenean era nor joango da?
edo nor joan daiteke. Oso ondo. Hemen saretzearen logika, bai, askotan agertu da, hitzartze honetan, eta aipatu nahi nizuena da. Bueno, hemen ikusten dut Oiartzun adibidez, ez? Eta aipatu zaituzte berariaz, bai, zuen kasuan. Saretzea, zer dakar saretzeak, zer bizipen ditugu, zer esperientzia? Hauz gora esateko aukerari bai, Oiartzun dikan? Aurrekoan ez dut hitzein nahi izan bestelare gehiagik hitz egiten dudalako. Binon, nik bai, burua manulako Joneri eskatzea, hain xuxen hortaz gehixio hitzeiteko. Ze nik Jonekin daukadan esperientzia, elkarlan esperientzia oso aspaldikoa da. Bai? Hasi ginean, ezkontza aktak euskeratzen, batzen? Bai. Iparraldeko ezkontza aktak euskeratzen, eta momentu hontan, adibidez, Oiartzun, Bortziriak, Urruña, eta beste bat, ez ditut gogoratzen, elkarlanean Mugalde udalekoa dugu, ez? Eta leheno, ametsek aipatu du, memoria ariketa honek ezakila zenbateaino balio duen egitan aktibatzeko eta eragin bat izateko, ez? Bino, kasu hontan argi dakat, holako ekimenek, elkarlanerako ekimenek, eta kasu konkretu hontan Mugaldeko udalekoek, balio dutela herrialde bat eta besteko gazteak jabetzeko bestiak nola bizi din, ez? Batzuk aukera badutela, bestik ez dutela beraiek duten aukera, eta esperientzioiek izugarri baliagarria dira. Horregatik nik elkarlanan apologia bat nahiko nuke, baina bai, Joneri eskatuko nioke, hoixez, esplikatzeko pixka bat, orain dela 20 piko urte, hasitako elkarlan horretatik, garai hartan ni UEMako teknikari gisa, eta hogain, ni konkretuki ez nago lantalde hortan, Patri bai, eta pixkat azaltzeko igual gehixio zer den azkeneko urtetan, Oiartzungo Txurtxur Euskaltzaleon bilgunean lankidetzakin, eta udalen eta mankomunitatean lankidetzan hartin iten dena. Bai, ni jakimer da UEMak formatu ninduela, sartu nintzelarik Euskal Konfederazioan lehen Euskara planak egiten, elkarte mundutik egiten ziren garaian, eta beraz aitzi berrekin pasat denbora hainitz, eta Oiartzungo ekipoarekin baita ere, eta ikastero haien gana joaten nintzen. Eta beraz, zinez nire oinagiak, nire metodologiak dena hortik deldu da. Elkarlana lehen esplikatu haintzin ere Mugaldeko udalekoaren gaia, nik errango nuke elkarlanaren mutualizatzea, saretzearenak ere ematen izkigula guri, arnaz gune batzu ez. Gure egunerokoan inguramen nahiko erdaldun batean ari garenean, eta egunero borrokatu behar balin badugu segun egiko etxea. Gure lankideekin edo autetxe batzuekin, gure proiektuen haintzin arazteko, olako sareak egiko etxetik ateratzeko aukera ukaitea eta proiektu mankomunak sortzearenak ematen digu indarra, baikortasuna eta aurrera egiteko energia. Mugaldeko udalekoarena, eta Josek ere osatuko du, Oiartzundik etorretako proiektu bada, konkretuki hauzapezak eta aspaldiko ezagutzat baitut ere, Ipar Euskal Herrikoa baita bera ere, buruan zuen proiektu bat zen, eta proposatu zigun beraz Urruña, Xara eta Bortziriei Mugaldeko udaleko gen sortzea. Helburua izanik Euskara erdigunean ematea, 14-15 urteko gazte horiek elkartzea, hauek direlako ere egituretatik kanpo ibiltzen direnak, adintarte hortan ez dira gehiago eixeldigunera joaten, bilgune batera ere nekez eta piskat ditugu galduak. Eta area gehiago Urruña batean nun ez dugunez bigarren mailarik. Beraz, hori zen helburuetariko bat, baina nire saretzea, elkar ezagutza eta kultura bizimodu trukatze hori, eta ere nik uste beste batela egiaren ikuspegia transmititzea, ez? Lehen udalekoan entzun ditugu, hauek espainolek, hauek frantsesak, eta hori ama zertaragoaz hemen, eta ez dutela ikuspegi, egiaren ikuspegi hori, ez?
Beraz, nik uste hori zela gure helburua. Ikasi dugu elkarlanean ere aritzen, eta hizkuntza bakarra, baina legedi desberdinak dira Ipar Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian aixiari doakionez, guk ezagutza eskasa ere gaiarekiko ez. Euskara, bai, baina gazterian diren legediak eta gutxi. Baina, orain 3 urte ari garen elkarrekin, helburua izanik, urtero ibiltaria da, aste batez, mini Euskara Abentura bat bezala pentsatua da. Euskara Abenturari ere bidea irekitzeko. Eta urtero abiatzen da egi batetik, beste batean bukatu, eta egi bakotxak jera egiten dio taldeari, eta bere egian diren intereseko guneak, jarduerak ere biziarazten dizkie. Bai, ikuste, gehitu. Ariketa interesgarria izan dela guretzat ere, elkar ezautzeko, baitugu ikuspegi ezberdinak, erritmo ezberdinak, eta naizta legea ez beti alde izan, badirela dispositibo batzu, odan ostu nahi patugu erri elkargoak bazituela, hor Euro eskualdea ere sustengatu du, diruz lagunduz, eta orduan hor programazio edera ere muntatu dugu, eta ezagutarazteko garrantzitsua zen. Patri, beste zerbait? Barkatu bai. Eta bai, lehen urtetan, nekez ez ginoen arras bete, eta orai arrakastatsua da, bai ezitzailen aletik, baita ere gazten aletik, eta heldu dira izen emateak Eskualegi osotik, Bizkaitik ere bai, orduan hori, edatu da eta orai ezaguna da. Bai, behar da, ez dakit behar da, Ipar Euskal Herrian ere ezpaita olako ohitura handirik adin tarte horretan. Egia da, lehen urtean, 20 leku ditugu, 10 leku partaideka, heldu den urtean azkainez, sartuko da proiektan baita ere, beraz 50 iritsiko gara. Eta bai, nekez betetzen genituela Ipar Euskal Herriko lekuiek. Lehen urtean 30 bat, baina Ipar Euskal Herritik 6-7 kasle, bien artean, 20 zirelarik. Aurten, uste dute, egun izen emate pasa ditugula, eta erdia Ipar Euskal Herritik etorri dela. Eta hori guretzako senale biziki hona da. Egan nahi baitu, hor ere badela behar bat, eta lortzen dugula unkitzia adin tarte hori. Ondo, mil esker, Jon eta Josep. Joan zaigu ordu betea, bukatu behar du.